Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu esketxapekin zelan lan egin. Bai? Ikusten duzuen bezala, erreminta barra bat daukagu hemen, eta nik hemen bigarren barikot. Zuek seguruenik hau ez duzuela ikusiko. Eta oso erabilgarrian ez irakutsiko dizuet nola ipini hau. Horretarako betiko moduan, barra de herramientas, conjunto grande de herramientas. Hau aktibatzen baldin baduzue, atarako zaizue eskerreko menu hau. Bai? Gero, beste parte batetik, esketxapek badeko laguntzat. Ventana, instruktor. Hemen klikatu ezkero, hemen agertzen jaku pantailatxo hau, lehiotxu hau, eta hemen goikoean animazio badekogu, eta esplikatzen dozku selekzionar erremintak zelan funtzionatzen daben. Bai, eta hemen dekozu testu berana azaldute. Hori da, aukeratuko dekotelako. Aukeratuko bandu hau linea, hemen klikatzen baldin badot, erreminta lineak zelan lan egiten daben azalduko jaku. Oso erabilgarria eta oso ondo azalduta. Orduen, gogoratzeko, ventana, hemen instruktor. Ikusten duzuen moduan, hemen, negabe idatzi egin dut, hemen irudimentzioetan gagoz. Bai? Hasierako testuan ipini dotzuegu moduen, esketxapen lan egin leikegu, edo bidimentzioetan, irudimentzioetan. Lehenengo bideo honetan, bidimentzioetan egingo dugu lan. Bai? Lehenengo eta behin, koordenatu jatorriaren ondoan beti agertuko jaku muñeko bat. Bertsio batzutan danezkie, beste batzutan mutile. Orduan hau kendu egingo dut. Klikatzen dut, eta gero teklatutik suprimir botoiarekin eliminatu egingo dut. Orain ikusiko dugu nola pasau irudimentzioetatik bidimentzioetara. Horretarako, kamera, vista estandar, plantatuko dut. Eta ikusten duzu orain, ardatz bi bakarri dekota zela. Ardatzik ez duzuela ikusi nahi pantaila guzti garbi geratzeko, eta ejez desaktibatu. Eta horrela dana garbi geraniako. Orduen, erremintak azaltzeko egingo dutena da mosaikotxu bat sortuko dugu. Mosaiko bat karratuz osatutakoa. Orduen, karratuak irudikatzeko hartu deliketa hau, laukiak, edozein lauki mota irudikatzeko, zirkuluak edo zirkunferentziak, eta edozein poligono marrazteko. Poligonoak erregularrak izango dira. Klikatuko dut berton, eta ikusten duzu printzipioz hexagono bat urteten dabela. Eta hemen behan, ladoz, 6 urteten dau. Nik idatziko bat neuke teklatutik lau intro, urteten ja laukiak, kasuntan karratuak. Klikatzen dut, eta urteten duzte diamante itxurako karratu batek. Zer egingo dut? Karratu hau, kopiatuko dut 5 aldiz. Orduan, kopiatzeko lehenengo eta behin selekziona. Objektu selekzionata dagoenean puntuz beteten da. Orduen, hau kopiatu ingo dut. Hortarako badekogu erreminta hau dala mover. Nik bakarrik mover klikatuko ban, eta hemengo puntu bat tean klikatzen badot eta arratoia mugiduten badot, ikusten duzu karratua plazatu egin da. Baina honetan gure dutena da kopia hau. Orduan, hau zeukio badot selekzionatan, eta gainera kontrol sakatu behar dut. Kontrol sakatzerakoan ikusten duzu kursorearen ondoan positibo bat agertzen dela. Horrek esango dau kopia behingo da bela. Orduan, ipiniko naz, erpin honetan, ikusten duzu kursorearen atzean puntu berde bat agertzen dela. Klikatuko dut, eta oin eramango dut beste erpin honetara, eta hemen barriro klikatuko dut. Oin teklatutik idazten baldin badut, 5x, eta gero enter remoten badut, egiten dabena da 5 aldiz kopiau karratua. Orain egingo duten hau, margoztu. Margozteko hemen dekot pintar erreminta. Klikatuko dut, eta zabalduko jata kolore... Zelan izaten da, kolore... Izozte urteten itxakon. Kolore pilo batek urtengo dozte hor, eta aukeratuko dut gure dutena. Adibidez, hau zen... Kolorea selekzionatzen dut, eta gero inbardena da, klikatu. Margoztu gure duten objektuaren gainean, klikatu. Eta azken hau. Orain erabiliko dutena da zoom erreminta. Hau klikatzen baldin badut,
Eta beruntza egiten badut, txikitu egiten dut. Goruntza banoa haunditu. Kasu honetan itxiko dut horrela adibidez, eta honekin desplazatu egingo dut irudia. Klikatzen dut, eta ipintzen dut gure duten lekuan. Hemen. Bueno, badekot nire errenkada. Egingo dutena da orain errenkada hau 5 aldiz kopiatu. Eta mosaiko bat sortu. Orduan, egin behar dutena da guztia selekzionatu. Orduan, selekzionatzeko modu bat da hau. Eta ikusten duzu eta puntu urdin ez dagoela. Beste modu bat oso erreza da Ctrl A. Eta da dekogu selekzionata. Orduan, kopia gure dutenez, mover aukeratzen dut eta Ctrl. Egingo duten da, erpin hau, honetan. Eta orain, 5x. Eta badekot nire lehenengo mosaiko. Egingo dugu bigarren mosaiko bat. Orduan, karratu egazu da egingo dut. Hemen gotzetatzera pausuak, eta geratutenaz karratu honegaz. Selekzionako dut, eta karratu honegaz ingo dut beste filatxo bat. Emototzetan eri, bihar, eta gure dutena da, erpin hau, alde honen erdiko puntuan gero. Erdiko puntu urdin batekin geratzen, puntu urdin batekin, eta horrek egiten dau punto medio. Klikatuko dut, eta ingo dut bebai 5 bider, 5x, enter. Margoztuko dut, margozuta dekotenean, orain ingo dutena da, guzti hau kopiau. Kontrola, sakatzen dut hau, eta kontrol sakatuta, puntu berde hau, ekarriko dut hona. 5x, eta badekot hor, bigarren mosaikoa. Bai? Egingo dugu orain berdina, baina, bueno, berdina ez, antzeko zerbait, triangeluarekin. Bai, orduen, triangulua hartuko dut hau, eta kasu honetan, 3, enter. Eta triangelu bat agertzen eta klikatu, hortzeko. Bardina, egingo dut errenkada bat, triangelu osatutakoa. Selekzionatzen dut, sakatzen dut mover, kontrol bebai, klikatzen dut hemen, eta hemen. Eta 5x. Bai, 5 kopia egiteko. Hora egingo dutena da, aukeratuko dut triangelu hau, eta kopia bat egingo dut goian. Orduen, kontrolekin hartzen dut hau, eta ekartzen dut onagora. Zer egingo dut triangeluekin? Emango dut triangeluari buelta, eta utxune honetan sartuko dut. Buelta emateko emango dut zegu oneri, rotar. Orduan, rotarrekin gauza desberdinak egin daitezke. Lehenengo era, izango da, klikatzen dut triangeluaren barneko zein puntutan. Eta hori izango da rotazio zentua. Eta bigarren klik bat egingo dut kanpuan. Nik orain, arratoia mugiko dut ikusten dut triangelua biratu egiten da bela. Zenbat biratu gure dut? 180, orduan, 1, 8, 0. Ikusten duzue, biratu jatela. Eta orain, hau gure dut mugitu, ona. Ez dut gure kopia hau, bakarrik mugitu. Orduan, selekzionatuko dut hau, klikatzen duten, eta hartzen dut puntu berdeletara. Eta bat. Eta orain, egingo dutena, selekzionatzen dut hau, eta kontrolin, kopiatuko dut hau hemendik puntu honetara, 5 aldiz. Eta badaukat. Bai? Orain egingo dutena da, kolore apur bat eman. Bueno, ez dugu kolorin kolorau, egin duten hau txikitu,
desplazauko dut apurtxo bat bera, eta oin, dana selekzionatzeko kontrol A, honekin, kontrol, eta puntu berde hau, beste puntu berde honetara. Eta lau kopia, lau X, enter. Hemen dekogu beste mosaiko bat, bai? Triangeluz osatutakoa. Bueno, orduan ikusi duguna da, nola erabili zoom, nola desplazatu, nola biratu 180 gradu, nola kopiatu, nola mugitu, eta nola margoztu. Bai, guzti hau, bi dimentsiotan. Bueno, honekaz, bukatutzat emango dut lehenengo bideoa. Gero arte.